seme alabak. Eneko eta Maili. Bai? Josu! Diskoakin edo disko gabe? Ez da gitxko, nire pentsau zen, azken hau disko izan, ez? Zaldion, zegoen zetan arraintzen izateko guztioi, azoka telebista bidez eta ITV-ko YouTube kananetik, olak intziat dugu aurten ahotzenean zabaltzen, eta bain Elgoi Barretik eta Mendarotik, Maraka Diablo, Ina, ikusiet baterista barik etorri zetela, baina, zelan edo lan, konpondu duzu ez da? Hori da, aurrera jarraitu behar, ez? Gure bateria, aspaldetik bakazioek hartu gabe, eta, igual da, azkenean gu nahi gendun hemen egotia Durangoko azokan, edo hautzenian, da hemen gaude, ez, diskua, eta, aukesten, eta, posigan, Disko hau gaina, vinilo formatuan, ekarri duzue, Vinilo eta feria da, bai. izen bereko diskoa. Zer dakarzue disko honetan, bakite soinu bilaketa bat badaola, edo... Bai, oin arte, ni bakarrikan aditu nintzen, eta, oin talde bat osatu dugu, eta, bilatu dugu beste sonoridade batzuek, pizkat guk soginkeri edo horretan pizkat basautak, soginkeri soinuena esan nahi dut, ez azkenean, eta, hoize, pizkat transmititu nahi dugu, pizkat, igual, gaur egun hemen Euskal Herriko musikan, igual ez dan alako hain arrunta edo, igual, ibiltzen dan hain zain beste, igual sonoridade batzuek, ez? Gitarran basautak, ritmo ere pizkat orkuak, ez betikuak, gaur ez dakit Herriko dan hori, baina, pizkat gure asmoa hori, pizkat ekartzia beste sonoridade batzuek, ez? Ondo, oain soinu hoien zain gehatzen gara, azken galdera, azokan non topa liteke diskoa? Musika zuzenian. Kojoren estandean, musika zuzenean. Egurre, eskerrik asko. Gure mundua txikia utzez zainak haunditzen bihotzak ezin gizaren kemena lurrera jauzin. Yeah.
gauzak baztertuz gorezean zulotatik ezin bereiztu ondoko argia azkeneko ezu Eskerrik asko. Urtaroak. Ere lagun txikia, itzalekin batera, eskutik datorrena. Horta etengabeko gaua, etengabeko gaua, nire barru gaiera, ondo da, ondo da. Urtaroak doaz, urtaroak. Urtaroak doaz, urtaroak. Etengabeko gaua, erlojuaren ondatzak buruan umailukak. Horta iruankako txakurra, dolumin gau luzean, zelatan dagoena, ondo da, ondo da. Urtaroak doaz, urtaroak. Urtaroak doaz, urtaroak.
Arekin batera eskutik datorrena Horta iruakako txakurra Dolumin gau luzean zelatan dagoena Ondo da Urtaroak doaz, urtaroak Urtaroak doaz, urtaroak Eskerrik asko zuei, gure lagun berriari. Bueno, ongi etorri, hau txenea hori da. Placer bat da eta hori, hemen egotiaz. Tarte hartu atzera jo eta jarra begiratzen Ire bihotz lotzateak jakingo du begiratzen Ez da leku egokirik ez da ume aproposik datorrena ez da betxea Atortzeni Udaleo luzenaren akaberan ekaitzata ibilbide esperoan arrastuen gozabe Ez da leku edukirik ez da ume aproposik datorrena ez da betxa Atortzenik ez da leku edukirik ez da ume aproposik datorrena ez da betxa Atortzenik Bueno, disko berri bat dakagu, Maraka Diablo, igual ez dago beste bat aterako, osea que erosi hau, porque horrek urteetan asko kotizauko da. Eskerrik asko. Aldizko lau azka etzipenaren dunek arrastaka izarren argia aitzindari leiala badoaz saldu galduaren
bila nunao loren zarabia eskua ez dutu badoaz egunak zeharkatu bigara ediko argietan galduta zauriak miaskatuz bueltarik gabeko puntuan badoaz zaldun galduaren bila nunao loren zarabia eskua ez dutuz badoaz egunak zeharkatu ezoak zabaldu gure zentzua itzutuz haize bakartiaren isladan ametsetako dunetan bizia ez Lorenz Arabia eskerrik asko.
laberintu hain nekatu zelatare abegiko estua zure beti hain pare abegiko estua zure beita berrez irekin topo egitea zen Magilea. Gure neskak, hau da gure tokizuna. Bueno, azken egun kantua ingo dugu, hau da Lastuko Milia, orain 500 urteko egindako eresi bat. Igual ezagutzen den testu luzia antzinekuena, igual, Euskal Herrian, bere garaian neskak egindakoa, neskak
funeraletan da ibiltzen zana. Bai, familiako neskak eitzen zeben, bere, azkenian, hori hiletan, pizka kantau. Eta, bueno, hau da historia bat, kontatzen da. Lastuko Emilianen historia. Eta hortako dakago hemen Soraya eta Ana. Txalo bat. Eskerrik asko. Beste bat arte. Baraka diablo gera, mendarotik gatoz. Gora zuek, gora Galarrok. Segi horrela kulturarekin. Venga, neskak, torri. Gurekin. No me pilles las hojas, Horrela. Dantxa, Lasturrera behar duzu milia, aita jaunak ere ez den dauelia, ama Andrea kanpainketa nobia, ala behar duzu milia. Zerreteran erdiaren zauria, sagar errea eta ardo gorria, alabaia kontrarion tamilia, aspira luro txagainean harria. Jauzita zerurean harria, aurkitu dau Lasturren barria, edegi dioan deneari erdia, Lasturrera behar duzu milia. Arren ere atramilia, Lasturko peru batxiak egin desko laburko, egin dauan tramarinarra solako, ez konbekio bere idea dauko, ez dauko peru gatzia beharri, hain gatxantia apurkaduagatik, zeruetako mandatua izanik, andario kala kumple, jasorik!
arloan dituango jauna eta Andrea, bata lehen eta gero bestea, bidaldi lege zuen elkara kartea, arren diguela gure Andrea, zerbete dan traberriaren zauria, zagarerrea eta ardo gorria, alabaia kontrarion familia, azpia lurrotxa gainean arria. Eskerrik asko, Atzenea, eskerrik asko. Agur.